musikak ematen dionez, haotxa falta dunari. Gizagi, Zubiak adiskidetasunerantz izena du, animaziozko telesail honek, eta bertan indeguna da unibertso paralelo bat sortu dugu, non planeta guztien artean argizubi batzuk daude, elkarren artean konektatuta, eta kontatuko da nola une batean lur planetakoek saiatu zian edo beste planeten jabe izatea, eta hor iraultza moduko bat egon zen, eta lurra bakartu zuten. Eta gure telesaileko istorioa kokatuko da urte batzuk beranduago, non ez duten eman memoria lanketa hori, eta orduan estralurtar batzuk lurrera joaten dira, eskolako lan bat burutzea, 6 ataletan burutuko dutena. Planeten arteko tramarekin nahi duguna da adierazi hori, beste lurraldekiko errespetua, baita ere eskolako lanaren bidez ikusiko dugu nola beste balio batzuk ere landuko dira, naturarekiko errespetua ere, zaintza. Darnaiko edukiko aldugu. Marrami hau esate dugu Uxue Miren eta nik hori ahotsa jarri diot protagonista izango zenari, Izei, eta gero Uxue eta Miren gehiago ondia produkzioan barruan, Uxue ilustratzailea da, eta behakin ditu ilustrazioak eta animazioa baitare, bere esku egon da, eta Miren beste aldetik soinua, ze oso garrantzitsua baitare, musika, eta serie guztian zehar. Lehenengo pertsonaia garatzeako antaula, oso divertigarria izan zen, zerotikan hastezea egiten eta imaginatzen, gaina guk nahi genuen pixka aldendu estralurtarrak azaltzen dian ez ere, estralurtar prototipo hortatikan berdeak eta badaude batzu berdeak, baina estetiko kiren nahi genuen pixka aldendu sortu dan iruditeri hortatikan eta orduan hartu genuen jolas bezala, gaina pertsonaia batzuk ere referentzia egiten diote, benetan existituzian beste pertsona batzuberi, orduan behaien ezaugarriak hartu, baina gero pixka bat modifikatu, eta izan da nahiko divertigarria, eta guzti hau ere biden daintzakin komunikazioan sortuan zerbait izan da, egiten dituen igual kolore kombinaketa batzuk eta pasaten nien behaiei, eta hor izan da pixka bat joku bezala hartu bat, eta egia esan nahiko guztua bizi zaneten prozesu bat izan da. Lehenengo aldia zen olako proiektu handi batean musika egiten nuna, leheno bideo txikiak edo bestelako proiektu batzuk, baina olako proiektu handi bat lehenengo aldia, eta izan da erronka, bereziki bentsat denbora izan da erronka handiena, tarte txiki batean dena egitea pixkat horrek agobiatu ditela, baina Azkeneko urte hau, bek eman zugutenekindik, nahiko gora beratsua izan da, ditugu momentu batzuk, oso produktiboak, beste une batzuk, lasaiago edo egon gehanak, edo ez dianak izan horren besteko lana eukideunak, eta baita ere oso une intentsoak, gehien bat azkeneko hilabetetan, azoka agertu batzen ikuste duen nula, baina, azkenean burutu dugu, gure lana, eta oso pozik gaude. Gure asmoa da aretoetan zabaltzea herrietan eta lan sortzea juntokietan, nahiko genuk ere jaialdi batera edo beste jun, eta gero sarera igo. Orduan, 2025 edo aurre ikusten dugu zabalpenerako prozesu bezala, oantxe hasiko da pixkat zabalpen fase hori, eta espero dugu, ahalik eta toki gehienetara iristea, eta ahalik eta jende gehienari gustatzea seria. Esandakoak eta egindakoak oroituz eman gara ezagutzera. Orain, zuen lana da gure kantuak zabaltzea.